zureari, grazia gaitasuna, entzunaren ama. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Zeriok, aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihozturratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekaterei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, guralde otoiz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, Maria Virginia ama eginez, erakutsi diozu munduari zure aintzaren diztira. Iguzu, Kristo gizon eginaren misterioa, fede garbiz siniz dezagula, eta bioz apalez goretsi. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Epaile liburutik, egun haietan bazen txoran gizon bat danen leinukoa, majoa izenekoa. Haren emaztea agorra eta aurgabea zen. Emazte horri jaunaren aingeroa agertu zizaion eta onela mintzatu. Agorra zera bai eta aurrit gabea, baina begira, hemendik aurrera ez edan ardorik, ez edari bizirik, ez jan ezer zikinik, aurdun gertatu baitzera, eta seme bat izango duzu. Ez beti sartu, arren burua bizar labanik, aurrak eman sabeletik, naziar izan behar du, eta jangoikoaren zatura, hasiko da Israel salbatzen Filipearen eskuetatik. Jauna zen emaztea senarregana, joan zen emaztea senarregana eta esan zion, jangoikoaren gizon bat etorri zait, jangoikoa hain geruaren itxura zuen, izugarria, ez dio galdetu nondi zetorren, berak ere ez dit esan bere izenik, baina honela esan dit. Begira, aurdun gertatuko zera, eta seme bat izango duzu. Hemendik aurrera beraz ez edan ardorik, ez edari bizirik, eta ez jan ezer zikinik. Amaren sabeletik eriotzaraino aurran nazir izan behar duta jangoikoaren zat. Emazteak semea izan zuen eta Sanson ezarri zion izena. Hazi zen aurra eta jangoikoa bedenkatu zuen, eta jaunaren espirituaz zen hori eragiten hasi zen. Jaunak esana. Salmoa denok erantzun dugu. Hau da betea neukan zure gorespena. Hau da betea neukan zure gorespena. Izan zaizki gorde arkaiz gaztelu sendo ni salbatzeko. Nere arkaiz eta gaztelu zubeit zaitut. Ene jainko, askanazazu gaiztoaren eskutik, biurrien eta zapaltzaileen ukabiletik. Hagoa bete nukan zure gorespenez. Zu baitzaitu jauna nere uste ona. Zu jauna gazte nitzanetik nere itxaropen. Zugan tintatu naiz emare
amaren sabeletik, amaren erreietatik laguntzaile zitudan. Ahoa bete nukan zure gorespenez. Adieraziko du jaunaren lan bikaina, oroitarazko zure bakarrik den garaipena. Zu didazu jauna gaztelitzanetik irakatsi oraina, arte ditu zure miragarriak iragarri. Ahoa bete nukan zure gorespenaz. Aleluia. Jauna zuekin. Jesucristo Evangelioa San Lukasen liburutik. Judeako errege Herodesen egunetan, bazen Zakarias izeneko apaitz bat, Abiaren sailekoa. Isabel zuen emazte, Aronen ondorengoa. Biak zintzuak ziren jangoikoaren aurrean. Hutsegiterik gabe bizi ziren jaunaren lege eta agindu guztietan. Ez zuten aurrik, agorra baitzen Isabel, eta biak urteetan aurreratuak. Zakarias, bere sailekoekin, jangoikoaren aurrean zerbitzu egiten ari zelariak, jaunaren santutegian sartzea egokitu zitzaion. Apaiz legeak agintzen zuen eran, intzentsua eskaintzera. Intzentsua eskaintzerakoan, herri osoa otoitzean ari zen atarian. Eta jaunaren aingerua agertu zitzaion, zutik intzentsu aldarearen eskuinetan. Ura ikustean, izutu zen Zakarias, eta beldurrak hartu zuen. Aingeruak ordea honela esan zion. Ez izan beldurrik, Zakarias, entzuna izan da zure eskaria. Zure emazte Isabelek seme bat emango dizu, eta zuk joan ipiniko diozu izen. Poz handia izango da zuretzat, eta haren jaiotzak jende asko poztuko du, handia izango bai da jaunaren aurrean. Du edango ardorik, ez edari bizirik, gainera Espiritu Santuaz beteko da, amaren sabelean bertan, eta Israeldar asko bihurtuko du jaunaren gana, bere jangoikoaren gana. Jaunaren aurretik ibiliko da, Eliasen espirituz eta indarrez, gurasoak seme alabekin adizkidetzen, bihurrei zintzuen sena ematen, eta jaunarentzat herri egoki bat prestatzen. Zakariasek esan zion aingeruari, zertatik ezagutuko dut hori, zaharra bait naiz eta nire emaztea urteetan aurreratua. Aingeruak erantzun zion, ni Gabriel naiz, jainkoaren aurrean zerbitzari nagoena. Berak bidali nau zuri hitz egitera, berri on hau emateko. Baina begira, mutu geldituko zera hitzik ezin eginez, hauek gertatu artean, ez bait dituzu sinistu nere hitzak, bere garaian bete behar dutenak. Bitartean, herria Zakariasen zai zegoen eta harrituta, santutegian hainbeste dutzaten zuelako. Handik aterakoan hitzik ezin egin zien, eta ezagutu zuten ikuskariren bat izan zuela santutegian. Bera, kinuka ari zizaien, mutu jarraitzen bai zuen. Bere zerbitzu egunak bukatuta, etxera zoan zen. Egun batzuren buruan, haren emazte Isabel haurdun gelditu zen. Botz hilabetez etxetik ateragabe egon zen, eta honela zioen bere baitarako. Jaunari zor diot hau. Berak kendu dit nire lotxakizun hori jendearen aurrean. Jaunak esana. Bueno, estamos ya en los albores pues del nacimiento de Jesucristo y se nos narra el anuncio también del arcángel San Gabriel a Zacarías, el comienzo, ¿no?, del Evangelio de San Lucas. A Zacarías el anuncio de que va a nacer Juan el Bautista, el primo de Jesús, ¿no?, el último de los profetas, el que va a anunciar y el que va a señalar
a Jesucristo como el verdadero Mesías, ¿no? Bueno, y es impresionante cómo, por eso, como se concentra ahí toda, ¿no?, la alegría, y anuncia, el ángel le dice, ¿no?, que este será causa de mucha alegría, no por sí mismo, sino porque va a ser eso, es como el último que señala al que va a ser la causa de nuestra salvación, Jesucristo, nuestro Señor, el verdadero Mesías, ¿no?, el anunciado. Muchos detalles en este evangelio, pero uno simplemente, ¿no?, que en la cuenta Gabriel, ¿no?, en toda la Sagrada Escritura solo aparece en otra ocasión, que es en el libro precisamente del profeta Daniel, en el que en un momento de abatimiento, cuando el pueblo de Israel está en el exilio, ¿no?, vamos a decir, en depresión profunda, porque están, pues, eso, en el destierro, en el exilio, y sin pueblo, vamos a decir, sin reyes, sin nada de nada, en ese momento, pues, de la mayor humillación, el profeta Daniel se presenta ante Dios, rezando, reconociendo, pues eso, sus pecados, vamos a decir, y del pueblo, intercediendo por el pueblo, y se le aparece precisamente este arcángel, el arcángel San Gabriel, que le anuncia, es un caso único en toda la Sagrada Escritura, que le anuncia de alguna manera la fecha exacta, 490 años, lo dice a través de semanas, pero el cálculo es ese, 490 años desde su época hasta que nacería el Mesías. Y hete aquí que se cumple, pues eso, con Jesucristo, ¿no?, ese anuncio. Entonces, cuando Zacarías, oye, escucha que es el mismo arcángel, el mismo ángel, ¿no?, San Gabriel, dice, que esto está haciendo referencia a cosas serias, vamos a decir, ¿no? Entonces, por eso vamos a decir que el Señor, la enseñanza que podemos sacar es que es fiel. En tu historia Dios te ha hecho una promesa, desde el día de tu bautismo, que eres hijo e hija amada de Dios, que Dios ha abierto para ti el cielo, y esa palabra del Señor se va a cumplir. En la medida en que nosotros, ¿no?, nos abrimos y nos dejamos llenar por ese amor de Dios, verdaderamente esa palabra, esa promesa del Señor se va a cumplir, igual que el Señor prometió y cumplió con la llegada del Mesías, ¿no? Bueno, pues pidámosle que nosotros, así como a diferencia, ¿no?, de Gabriel, de Zacarías, que le costó creer, ¿no?, entró en duda, pues eso, sus razones, decía, no, es que somos ancianos, es que ya mi mujer es estéril, ¿cómo va a ser esto, no? Ponemos tantas veces razones y no acabamos de creer en el Señor. Pues tú puedes decir, oye, en mi vida tantos motivos para desesperanza, es que no tengo fuerza, soy anciano, es que, ¿cómo se va a cumplir esto? Pues el Señor te invita a tener fe, como sí la tuvo María, ¿no?, que también, ante la presencia del ángel, pues ella no dudó. Entonces, vamos a pedirle, pues eso, que nos conceda la gracia de una fe viva, de una fe firme en las promesas del Señor, ¿no?, en la palabra del Señor que se va a cumplir, que te va a llenar de verdadera alegría. Sí, en tu ancianidad, sí, cuando fallan las fuerzas, sí, el Señor va a llenar tu corazón de alegría y de paz. Pues que así sea. Llenos pues de esta alegría, de esta confianza en la cercanía de nuestro Salvador, presentamos nuestras súplicas, pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Pedimos por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad para que trabajen por el bien común, por la justicia y por la paz. Pedimos por todos los que dudan, por todos los que se han cerrado a la buena noticia de la salvación, para que el Señor les conceda una fe viva, una esperanza cierta. Y pedimos por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, y especialmente por Jesús Estanga, Pachi Otamendi y su hijo Javier, por Alejandro Yeregui y su hermano, el Padre Blanco Celestino, y también por Luis Begiristain. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe.
Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Senideok, egin dezagun otoz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Begionez, begira jauna, zure aldarera ekar ditugun doai hauei. Gure ezerezak eskaintzen duena, zure indarrak santu egin dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu profeta guztiek antzinatik adierazia, ama Virginia maitasun samurrez sabelean ekarria, Joanek etortzekoa zela esana, baita etorria zela ere erakutsia. Berari esker, poz ezari egera eguberri misteriorako prestatzen, otoitzean erne aurki gaitzan, eta bere gorespenetan alai. Horregatik, aingeru eta goi aingerokin, eta zeruko talde guztiekin, zura aintzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna, zeru lurra beterik hauza, zure dizkira, osana zeru ongeneka. Dedikatu jaunaren izenera, datorrena, osana zeru ongeneka. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza gata zuen zat emango dena. Era berean Nafarrondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat pekatuak barkatzeko isureko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza,
eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santorekin, Florencio gure gozteanarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izango guen jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Jesus Estanga, Patxi Otamendi eta bere semea Javier, Alejandro Jeregi eta bere anaia Celestino, eta aita Zuria, eta Luis Begiristain, eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuria eta Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindutarakutxiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zeranan, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emai guzu gau gogorretutako egia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zornunei barkatzen diogunez, gero? Ez gaizazu utxeten taldean erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure gunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta astualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea guztien dizuen nire pakea ematen, begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batazuna, errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan, janaren pakea betizuekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, zuken zen duzun munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa. Hona hemen Jangoikoaren mildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez naiz inor zumeretzean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta zendatuko naiz. Cristo. Cristo. Es un tremendo cuerpo, aquí en tu santo cuerpo. Ona vidos respira, erinas confia, serutina crecia, aitera, urea zaiona, daegira, aitari maitena, seruenanea, ona vidos respira,
Egin dezagun botoiz. Eskerra zuri jainkoa guztidun horri, zuk emandako doaien gatik. Piztu ezazu gugan Kristoren bidera ateratzeko gogoa, bihotz garbiz, ospa dezagun gure salbatzailearen jaiotza. Errege bizi baita gizal eta gizaldietan. Jauna, zuekin. Bereinkazak izatera jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean.